Tra la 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 ra la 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 ra la la. Belatxa entzun nuen lehenbiziko aldiz duela aspaldi eta hemen justoki Piera Nekezaur zenak kantaturik eta grabaketa zahar batetan eta izigarri ederra atzamanian kantore hori eta ere zaila emaiten zeren belatxain irudia da txorri bat bizi dena eta harpetan, barkatu hobeki eraitea, leizetan bizi da, zulo bat, eta hor bada, ene gibelian agerri dien bortietarrik urbil, han bada belatx leizia. Eta han bizi dia, humatzen ere han, eta belatxak badu holako grazia bat, lur solatik, lur barnetik ateatzen da, eta petigora joaiten da aski laster, lazgarrigoa, beste txoriek ez bezala, eta han egiten ditu bueltak, eta gero berriz, ara sartzen da bere zuloan. Hori aski, pentsatzekoa da, belatxa hartzainek eta han bizi zirenek udan eta ikusi dutela belatxak egiten zuen eta norbait hasi da kantore baten egiten hitzik gabeko kantore bat eta hua da belatxa tra la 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 la. Hala, orduan egan ditut urtiak lehenik ikasten eta kasik 40 bat urte eta guai fidaniz lehen ere bai, menperatzen dut melodia eta eran behar da performantzia bat dela kantore horren emaitia, zeren behar da joan biziki gora eta kantore hori hobekienik ezaguturik da hemen, nahi baita Arbailetan, hor ikusten dutzien bortu hoietan, hor bada Busako eta Ahuski altia, hor Arbailen bihotzian bizi da belatxa eta interpretoak handienak ere horti ziren Altzuku, Gamerizihiga, Altzai eta Lakarri. Santagraztarek hitz gabeko kantore horiek deitzen zutien Altzukuko ahaidiak. Eta orduan enizuren zeren Urdinarbe eta Garaibi Arbailetan dira eta badut afekzione partikular bat kantore horrentako, egia da. La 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 tra la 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 la. Hemendiko urbil bi urratxetan edireiten da Azalegiko karbia. Eta han bizi zen garai batean herrentzuge kabale beldurgarri bat, monstro bat, batzuek erten dute hiru buru bat zituela, bestek 7, eta han bizi zen laborariak beldur ziren haren, zeren garai batean, sasoin hontan bezala, udaraan galtzen ziuzten kabaliak, zeren buztana karbian barnean zuen eta harrapatzen zituen mihiaikin behi eta
ardi eta iresten. Eta edaten ere ikusi dutenek, erten zuten, bustan hauan puntan zuela eta apura errekan edaten zuena. Eta behin, dena beldur ziren, salbu etxe batetako xibali, deitzen zen motiko batek, xibali, chevalier, zalduna, arek deliberatu zuen errentzugearen garbitzia, ezestatzia, eta arribatu zen. Eta hor ikusten da xibali, beti San Miguelek beti agertzen da argazkietan edo estatuetan, elizetan, arralaren. San Miguelek jarri zuen garaitu herentzuge. Eta hemen bi urratxetan Gibelian bada kapera bat, bazen San Miguelen kapera, enetako badu zer ikusteko delako herentzugearen hiltzearekin. Orduan, hori lurreko herentzuge. Eta orduan, garraitu zuelaik herentzuge polborarekin sua emantzakon, tripa sutan zuen, egarriz, joan zen altzukuen gainti, hantiek ikusten dut lekuak, altzukuen gainti joan zen itxasorat, eta han iteko ihanan behera joaiten zelaik, bustanaikin tifli-tafla bagastak hausten zituen. Hori da Siberoko ipuin bat, baina Europa guzian, Kokasian eta benetan Grezian hori da ezagutua dena ipuin hori. San Juan evangelistak koba zulo batean, Greziako ugarte batean idatzi zuen beren apokalipsa. Eta Andere dena Mariz epistolan entzuten ahalda apokalipsako ipuin hori, baina aldi hontan da goian pasatzen da, zeren Andere dona Maria bere aurraikin handa lurran gainean da, eta bere ilargia du, diadema bezala, eta herentzugeak nahi du jan, umea, aurra nahi du jan. Eta bustanaikin lurrerat botatzen ditu izarak, ikusten duzu, metafora, hemengo bustanaikin bagastak, eta harek bustanaikin zeru izarak erortzen dira. Horrek nahi du, nahi baldin badira, gauza zonbait sakondu, nik hasteko sakontu nahi baldin badira, gauza zonbait, hasteko baliagarri da, apokalipsan edo Biblian idatzik diren gauzak eta entzuten ahal direnak. Horregatik egin dut melodia bat, Agur Maria, Siberotarez, kantatzen ginuena, interpretazione bat maiten dut. Agur Maria, gracias Betia, jaunada surekin. Alzak este bihotzik, ez gaztan berak ezurik. Altzak este bihotzik, ez gaztan berak ezurik. Enian uste eraiten ziela, aitunen semek gezurik. Enian uste eraiten ziela, aitunen semek gezurik.
Andoseko ibara, ala ibar luzia. Andoseko ibara, ala ibar luzia. Hiruretan armari gabe, ebaki zaitam bihotza. Hiruretan armari gabe, ebaki zaitan bihotza. Berteretxen tragedia kokatzen da hamabosgarren mendean, 1450 urtea pixka bat berrogoi eta berrogeita hamarren artean. Jorgen historiolariaren arabera, zeren izen batzu badira konfirmatzen baitute data hori. Eta Berteretxen kantua zentako haitatu dudan, lehenik melodia eta kantore oso edera baita. Igual eskualeriko zaharranetako bat, non ezten zaharrena. Eta badu gauza bitxi bat, kantuak badu ere hilharria. Eta ez dut ezagutzen beste kanturik, bi pare hori hilarria duen beste kantu bat. Kantua bersetak badira, bersetez berset, eta kantuan atsemaiten ez diren xehetasunak edo argitasunak hilharrian edireiten dira. Biak beraz komplementarioak dira. Eta uste dut kantuaren inguruan badira beti hiru zenbakia. Ostian kantatuko dutan bezala Andoseko ibarra, ala ibar luzia, hiruretan ebaki zeitadan armari gabe bihotza. Eta hiru zenbaki hori lotua da Jesu Kristoren pasioniarekin. Eta zentako pasionia, zer barakigu kantuak aipatzen du Basko Gaiherdi ondua. Eta hori berriz Elizako gauzak, Jesusek erantzuen hirugeren egunean berpiztuko zela, kruzifikatua izan ziren Jesus eta bi ladroiak hiru ziren, beti hito besteike bada Pasione de Moran, San Pedro hori, San Pedrok ukatu zuen Jesus hiru aldiz, eta hor kantuan direiten dira holako informazione batzu. Kantore hortan, ene ustez, nahasten dira gure mitologiako ohar batzu, gertakari batzu, eta ere kristautasuneko ikurak eta simboluak. Kanta hori irandu memorioan, ahoz mihiz, emeretzigeren mendean dakigunez, da agertzen lehentze kantu hori idatzita. Bestelan beti memoriak atxikidu kantore hori, gauza importante bat bezala, eta hori da harrigarria. Eskatuak berhala